Naiz irratian, bigarren kafea. Egunon guztioi eta ongi etorri bigarren kafera. Irratsaioari hasiera emateko umore pixka bat ondo aldatorkizue. Gaur uztailak bat txistearen mundu eguna da eta etxe honetan txisteak tira, xile egingo naiz, barkatu. 2001 ikerketa garrantzitsu bat egin zen munduari txisterik barregarriena ezagutarazteko. Horretarako beharrezkoa izan zen proiektu bat sortzea. Richard Wiseman, jatorri britainiarreko psikologo ospetsuak zuzendu zuen, barrearen laborategia izenekoa. Mundu osoko 70 herrialdetatik eratorritako 40.000 txiste jaso zituzten. Manchesterko gizon batek bidalitako txiste batek irabazi zuen publikoaren bozka. Entzuna di, bi ehiztari basoan daude, eta bat erori egiten da. Ez dirudi arnas hartzen ari denik eta begiak dizizka ditu. Besteak beraz larrialdi zerbitzuetara deitzen du. Nire laguna hil da, zer egin dezaket? Operadoreak esaten dio, lasai, lagundu dezaket. Lehenik eta behin, ziurta ezagun hilda dagoela. Isilune badago, eta gero, tiro bat entzuten da. Ondo, orain ze, Ona da. Oso ona, Bayuri. Es super ondo. Me quito chiste. Y pum, pum. La pura ya. Una iluga. Claro, Ya. Ziurtatu. Ahora la culpa se irá a Batman, miren. Ahora se comprendo. Depositoa ezin bete, egunero lanean tatxidoak zarete. Ding-dong, llegó su paquete, beste txoio bat interneten. Zuetxar baskak zarete, por los cojones lete. Orain gazteriak izarren hautsa degradau piquete. Cubate y tapete, este buruko, gastado billete. Vámonos de lío, chuti, salto ta jauzi. Amatxo gaur nahi duz fanda. Alare, zientziaren Britainiar elkarteko adituek ondorioztatu zuten ez dela txiste perfekturik existitzen. Hainbat faktorek markatuta baitago, alanola, tradizioak eta nazio bakoitzaren alderdi kultural eta linguistikoak. Eta zein da Euskal Herrian txiste honena kontatzen dituen pertsona? Ba nola ez, Kike Amonarriz. Ez diogu behimenik eskatu, baina berak sarean publikatutako txiste batzuk berreskuratu nahi izan ditugu. Ea ba, bota, hau lehenengoa. Bulegoko mahai gainean loseko geratu eta gero, Parisko lan ministerioko funtzionarioa bat-batean esnatu da. Begiak igurtzi, nagiak atera eta erlojuari begiratutakoan, kakazarra, gaur ere behar baino ordu betele gehiago egin dut lanean. Nik hemen beste bat topatu dut. Gaixoa medikuaren kontsultara joaten da. Mediku anderea, azken bola honetan oso urduri nabil. Ez dut bururik altxatzen, bakarrik egiten dut barre, ez dut jendearekin hitz egiten, arreta berehala galtzen dut. Batzutan zoratu egin naizela dirudi. Zer daukat, mediku anderea? iPhone bat! Luzeagoak ere baditukikek, hau argiaren 2365 alean argitaratutakoa. Jokaera eredugarria izana du. Igandeko meza amaitzear dagoela ustekabean apaizak honako galdera hau egin die Elizarrei. Neba arrebok, Elizatik atera baino lehen galdera bat egin behar dizuet. Hemen zaudeten guztion artean, zenbatek barkatu ditu gaur bere etxai guztiak, altxa besoak. Elizarrek harriturik elkarri begiratu eta poliki besoak altxatzen hasi dira. Gutxi gora bera 5 lauk jaso du besoa. Apaiza ordea, gustora ez eta... Errepikatu egingo dut galdera. Zuetako zenbatek barkatu ditu bere etxaiak. Bigarren galderaren ondoren Elizar guztiek jaso dituzte besoak, denek amona xahar batek izan ezik. Apaiza aldaretik jaitsi amonaren gana hurbildu eta alaxe galdetu dio goxo.
Zu ez altzaude zure etxaiak barkatzeko prest. Apaiz jauna, baina nik nola barkatuko ditut etxaiak, etxairik ez daukateta? Hau handia da, eta zenbat urte dituzu. 102? Hori entzun da apaiz eta elizarrak txalo hasi ziren. Eskuzartak isiltzean apaizak? Zu eredua zara, guretzat. Esango aldi guzu nola iritsi zaren adin horretara etxairik gabe. Putako me horiek guztiak ni baino lehenago hil direlako. Duen eta kantu nafarrak ta orain idazten dizut bat. Iparraldean bezala herriaren erdian zutitu nahi bai dizut hilarritxo bat. Zaude orain oskorriren kantutan, itsasgorrietan eki ondoratzen denean, amaren begietan betirako itzali zinera. Ba, humoretik jarraituta, Dan Aykroyd aipatu behar dugu 1952ko uztailaren batean jaio zen Ottawaan. Kanadar idazle, aktore, komiko eta zinema gidoilaria da. Ezaguna The Blues Brothers, bluesaren anaiak bikote musikalean, John Belushi komediante estatu batuarrarekin batera aritzeagatik. Eta Ray Stantz zientzialaria interpretatzeagatik Ghostbusters saga filmetan. Txikitatik eskolatik kanporatu zuten, baina umoreak arazo batzuk sortu bazizkion ere, Aykroyd psikologia, zientzia politikoak eta soziologia kriminala ikastera iritsi zen Carleton Universityn. Bere ikasketatan hainbat gag komiko egin zituen, eta azkenean komedia bere ibilbide profesionala izango zela erabaki zuen. Bira bat egin ostean Amerikako estatu batuetara joan zen bizitzera eta han Saturday Night Live saio ospetsuan agertu zen, han lortu zuen fama. Sugar to kiss, sugar to kiss. I need you, I need you, I need you in the morning when my soul's on fire. Telebistan lortutako ospeari esker zinemara igarotzea lortu zuen The Blues Brothers gain, Aykroyden beste film ezagun bat Taking Places da. Komedia horretan Eddie Murphy, Jamie Lee Curtis eta Don Amesh aktorekin aritu zen. 40 film baino gehiago egin ditu orain arte eta komediaren eta animazioaren munduan indarrean jarraitzen duen bere belaunaldiko aktoretako bada. Gainera beste genero zinematografiko batzuk ere landu ditu. Sari asko lortu ditu, baina giza joari behin ratzi saria ere eman zioten, taldeko aktore txarrenari saria. Ziurrala ere barre egin zuela. Eta zuk zaugatik egin didazu barre, zer esan dut ba? Trading Places beharrean. Treikin esan dut? Gero trekina egingo dugu, ernillora trekina. Eta gero abestu, bluesa, eta... Strange in your neighborhood. Who you gonna call? Ghostbusters! If there's something weird. Humore alde batera utzita naiz irratiko entzulei asko gustatuko zaien efemeride bat topatu dut. Gaurko egunez hasi zela historiako lehenengo Frantziako turra. 1903ko Frantziako turra itzuli handi honen lehenengo edizioa izan zen. 1903ko uztailak 1 eta 19 artean ospatu zena 6 etapatan banatutako 2.228 kilometroko ibilbidea eginez. Gaur egun L'Equipe izena duen lautobelo aldizkariak babestu zuen eta ibilbidea Henri Desgrangesek diseinatu zuen. 60 txirrindularik denak profesionalak edo erdi profesionalak hasi zuten lehiaketa. Horietatik 49 frantsesak ziren, 4 belgikarrak, beste 4 suitzarrak, 2 alemaniarrak eta 1 italiarra. Horietako 21ek bizikleta fabrikatzaileen publizitatea zeraman, eta 39 ez zuten inolako publizitaterik. Lehen edizionen garaia Maurice Garin izan zen eta irabazitako diruarekin gasolindegi bat erosi zuen. Han egin zuen erretiro hartu zuen arte. Grazia indigo, Juri, barkatu. Kika morak zen txista baitu zela. Gehiago. Gasolina.
Guk ere lan egin beharko dugu Moriz Garinek bezala. Zer dago gaurko menuan? Zuian proiektu berri bat sortu dute, baserriak eraberritu eta etxe bizitzetan bihurtzeko. Gehiago jakin nahi dugu horren inguruan eta beraz, Agustin Otxoa, Zuiako udaleko zinegotzi elkarrizketatuko dugu. Larun batean Oiartzungo poesia eguna ospatuko da eta xehetasun guztiak ezagutu nahi ditugu Oier Ginenekin, baina ez dakigu zehazki gaur edo bihar. Oier, poesiaren munduan dabil eta ez dakigu gaur edo bihar izango. Mundu paraleloetan. Bitartean guk nahi alkortarekin jolasean egingo dugu. Mai jolas bat antolatu du denboraldiari amaiera emateko. Baina ez edo nolako jolasa, uste dut indarkeria matxistari buruzko galderak egingo dizkigula. Bai, nahi alkortak horrela azaletik gutxi egiten du. Aizu entzuleok, uztaiak lehenengoa du eta asteazkena da. Ongi etorri guztioi, bigarren kafera, naiz irratian zarete. Zuekin entzuleok, Eneko Iturbe Otamendi, egunon? Egunon. Eta zuekin Xabi Arrieta González, egunon? Egunon. Gaur gorri teia kolorez etorri da. Zure kamisetekin inor ez da sartzen? Inork ez du aipamenik egiten? Niozu kamiseta polita da. Noa Gaztaina Goiar bide, egunon? Eskerrik asko, egunon. Behin entzuleotek aipatu zuen soilik beltzez jantzten zela, dolako zerbait. Da aipatu genuen etzela egia. Aipatu genuen etzela egia. Igorrenik, Beltzez gutxi. noa izango da nirekin batera koloretsuena estudio honetan. Garan gehiago, Bai. unikan. Hemen gorkak jarri du, naia gorriz ez, naia ez noa, baina gorka nik ere, nahazten dut naia noarekin. Ez da gizergatik, bai, noa barkatu, bai, konturatu naiz gorka, badago zerbait izenaren, hola... Oituten ahola. Bai. Goiuri ezei zarandia beltzez goiti bera, bizipoza, Bai. egunari, bizitzari, goiuri. Azkatzala gorria dira. Bai, eta harima morea. Beltza. Harima beltza? Dark. Beta horrekoak moreak gozkazu behintzat. Nahi zola da, iluna, Eneko bezala. Barkatu izketan ari zeizuen hau Inigo Asensio Lurbide, gaur bigarren kafeak 1218 garrena du, goizak 10:19 minutu, uztaiak 1 eta gu 5, urrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmotan ekuazioaren emaitza, ateraliteke 27 edo 3. Eta gero epaitegi batek esango lizueke, hau zuen usapean kontuan hartzeko modukoa den ela ez. Ez dugu gehiegi nahastuko gaia, nahiko suminduta gabiltza eta. Con honores enterramos los relojes, funeral por el despertador. Luego en un corcel ciclista damos vueltas a la isla y no hay podio para el vencedor. Escribieron nuestros nombres con brochazos blancos y al revés. Lanzados por un mes, van perdidos en el pelotón. Gaurko egunez abiatu zen duela urte asko lehenengo Frantziako turraren edizioa eta guk Betu Zamorlaren kantua, Tour de Francia aukeratu dugu gaurkoa abiatzeko. Baieztatu genuen atzo, azken ordukorik ezpada, 3 ziklista izango ditugula Frantziako turrean, Euskal Ordezkaritza osatuz, Jon Izagirre eta Ale Xaranbururentzat, ez da lehenaldi izango, bai Xabier Mikel Azparren entzat, eta tira, poza hartu dugu horren berri jakitean, eta zalantza etorri zaigu burura. Idoia Surmendik ezingo duen egin Betu Zamorlaren kantu honen bersio bat. Ze ona. Politi izango zen, Bai. Dakit kantua ondo dagokion dijoakion edo ez, baina... Egin dezala berri bat. Beste bat. Carne de metavolante, flota de medusas al sprint. Egia esan, Idoia Surmendiren goxotasunean karne de metavolante nola da ondorengo esaldi hori? Hora aipatzen du medusas edo horrelako zerbait, ez?
Uste ondo geratuko zitzaiola. Bai, agian froga egin beharko du. Brazos del sofá van nadando en contrapedal. Hundidos en la general, horrelaxe ibiliko dira batzuk, hemendik egun gutxitara, larun batean abiatuko baita urtengo 2026ko gizonezkoen Frantziako turra, eta hemen izango gara, naiz irratian kontakizun horretan, gainera uste dut egunen batean Xabi Arritare animatu egingo zaigula gurekin turra kontatzera. Beraz, txaketa jantzi, hemen bero pixa pasako dugu uste dut, baina... Beste egun bat bero pasatzagatik. Bai, baino turrak hori eta gehiago ere merezi du, eta egia esango goz gabiltza entzuleok horrengo hilabete terdian horrela xibiliko gara, gizonezkoen turra lehenik emakumezkoena ondoren, abuztuaren 10ean edo kokatuko gara, ziklismo giroan. Tarteko helmugak, sprint bereziak, Red Bull kilometroak, gainsariak, helmugak, erorikoak, aldan gora eta behera, sasiordekako kilometroak, eta bestelakoak kontatzen. 10:23 minutu guk maite duten tarteari egin behar diogu leku, baina hementxe gure txatean aipatu dute, egunon eneko kamiseta hori erakutsi, nekoren kamiseta da, beltza, aurretik beltza, bordatu bat dauka. Hoi da, daka, blur jartzen du, eta atzetik handaka, blur taldearen, blur. Hori aldez, blur taldeagatik, ez da? Bai, hori da, eta atzean daka, blur taldearen, blur diskoa. Gero beste gauza bada, enekok eta Xabik lanera etorri eta pixkat blurri ikusten dutenean goizean, baina hori beste kontu bada. Nire maite duta da, zederra udara dator, BBK Live, bereziak, Portuko Jaiak, Torremolinos, oporrak, hombre, Gorka eta Torremolinos oso ondo ezkontzen diren bi kontzeptu dira, Gasteizko Jaiak, Bilbokoak, Juhu... Nahiaren jolasa, ondo, goiuri ez gora, Uztaia, Laister, oporrak, goiuri ez zegoen hemen. Gora goiuri, dantza 89 txukun, Naia gorriz barkatu noa, bai hori aipatu dugu, gaur urdurinago sari bat emango dugulako, wow, publikoa junalda. Berez ez Gorka, aurtengo turra publikori gabe egitea da asmoa, baina baloratuko dugu etapa bereziren bat akaso. Eta Nekane Altzelaik ere idatzi digu egunon, Nekane, egunon zuri ere, atzo erreferentziak egin genitun, egin genizkizun hemen, baina lasei, kontatuko dizugu mikrotik kanpo. Eneko, zina zure maite duta? Bueno, atzo enekoak, barkatu, claro. Honek testu ingura behar du, honek behar du bere jaipa. Atzokoa kontatuko dugu lehenengo? Hori da, atzo enekoak aipatu zen bi maite dut zituela. Lehenengoa kontatu zen eta bigarrena, bere bigarren maite duta zen, biharko maite duta, alegia, gaurkoa. Hori da. Eta hor txotzi zigun eta pista bat eman zuen, kontu zibil dadila Benito Lertxundi. Baina argitu zuen, bere bizitza zegoela arriskuan. Kanturen batek birmoldaketaren bat jasan zezakiela. Claro. Kontua da, gu atzo kuadriakoak hori joan ginela arrantzatzera, eta gu, beti jutekea arrantzara nahiko motibatuak. Eta pentsatzen dugu, beti jutengean bakoitzen pentsatzen dugu gaur bale bat harrapatuko dugu, eta Benito Lertxundik bere abestia aldatu beharko du. Osa, guk beti hori pentsatzen dugu joaten garen bakoitzean. Baina, karo, ze pasatzen? Atzo ez genula balik harrapatu, eta orduan, Benito Lertxundik ez du bere abestia aldatuko. Orduan, gaur nire maite zen, Benito Lertxundik gure omenez bere abestia aldatuko dula, baina ez du aldatuko orduan, ez dakat maite dutik. Maite dut ez da bihurtu eta jazta. Tiponek dauka. Azala, gaina, aurpegia. Eske guk ja pentsatuta genuen letran zati bat, tal. Nire lagun batek esango loken bezala, igmezit juki bizkarrekok. Maiatzaren 14. egunian Orilloko herri. Bueno, egia da bastante maite dut ontzaten mango dugula, Baina eski leheno esan diguzu gaina arrantzatzen ondo ontzinatela, ez da? Zarrapatu zenuten. Lupiak. Arrapatu zuten. Oi. Ez eneko? Atzo gaua luzatu altzen ba. Ez. Etzen gaua luzatu, baino kasualidadea izan zen Orion festak direla. Eta, gero jetxi ginen, hartzera. Beraz, arrantzatutako guztia usteldu zaizue. Ez. Dena... Orion nun, itxasoan, ibaian, herrioan... Itxason. Bai. Moiatik edo barkutik? Hor ja harrapatu nazu. Ez dakit. Lurretik, arribat... Bai, oida, lurretik. Rompeolasetik, esango zuzuek. Ez dakit, ni barrengoa naiz. Zizurkilgoa da. Zizurkien itxaso asko egiten. Barrengoa. Kazereskoak dira barrengoak. Kazereskoak. Zizurkilekoa barrengoa.
Bueno, A ber, barkatu. Barku batean zeuzen. ez, Hoi da a ber, barku. Ez, barku batean ez zineten. Ba, hoi da. Ez, hoi da. Ertzetik. Hoi da, ertzetik. Vale, ondartzan ez zineten. Ez, karo. Vale, edo egon zaitezkete, beraz, Zubi ondoko beste txurruka pasa. udaletxeko plaza Eta ondon. hor dagoen moiarri horretan, Gaixo Bai. estresatzen ari da. bai, olatuak eteten dituen, Bai. olatutaz Bai, hori da, defendatzen bai. duen puntu horretan. Bai, hori da puntu horretan, justu. Ados. Eta, bueno, harrapatu genuen muxarra, kau, muxar batekin ez dugu afarikingo. Gaina, Zema zineten? Lau. Justito. Gaina, kau, gu genden supermotiatuta, eta ja, eske guk baita gure familia bisatzea, nik adiez nero zabe izan nion, osaba, prestatu kamioi bat, ze gaur bai. Balea dator. Gaur balea dator, gaur deguna. Edabideak ere hortxe zai. Nere kuadriako beste bat baita, ja, bere gurasoi abisatzen izan, ja, parrilla pizten hasi, ez dakizte, berotzen hasi, ja, bagoaz, baina azkenen ez errez. Bueno, ondo pasa genuen, eta bidea importantena, betire parte hartzea eta ondo pasatzea. Bai, zalantzari gabe. Zalantzari gabe, ze garaipena askoren eskutan ez da goten, eta hori horrekin Eta gure konformatzea. esku behintzat ez. Ja, ondo. Bueno, gauza konfiantzarekin funtzionatela. Bai, konfiantzarekin, ondo pasa genuen. Lau lagun, lau kaina bera muxarra bat. Hori da emaitza. Bai, Hoi da, bai, bueno, ondo dago. Tia, Euneko gaita bostak garrapatu zuen. hori da Paraguaik Alemania Baina kanporatzaino gogorragoa, Ze tamaino uka? Musi. Nain? Noa, pixat optimista izan zara, bai, Ah, ez da oso handia. Ez da oso handia. Pasai naiz. Mezuk irudikatu duzuna, Ja, pasai naiz. hori kudeatu egin behar da. Baina, uste nun igual fina zara. Ez da- Vale. Bueno, Ez du ematen lauentzat. Baina, bueno, Karo, ez da pintxopote bateako. ez. Pintxo pote batako igual, bai. Hola, pintxito bat. Deo, izan bat. Bueno, Pintxo pote bat. Bat, hori da. Bakarreako, hortik aurrera ja. Baina, muxarra pixka garbitin beharko da, zu Bai. egin, ez dakit, kanpingasean zartarian nola kutre xamarregin, ez dakit. Ja, ez, baina azkenen ez, erabaki genuen, ikusi genuen panorama eta esan. Nik eneko lekziorik ez dut emango, Bai, ze ni naiz pertsona bat bizitzan arrantzan inoiz egin ez duena, jo duela 4 urte joan nintzen Danubi ibaia jeistera, bai, egin nituenan 1.300 kilometro Alemaniatik Budapesteraino, Lauberrialde eta normalean piraguistok eta arrantzaleok ez dugu harreman onegi izaten. Batez ere itxasuan arrantzaleok behin kainabera bota dutela, enbazu egiten dielako gu pasatzea eta ez dakit, askotan ondo moldatzen gara, galdetzen duzu aizu nun daukezu pitaz, ez dut ikusten da lasera hemendik eta hurbiltzen zara edo urruntzen zara, zu ez katramilatzeko sokarekin, ez ariarekin. Baina beti dago, eta erreketan ere, ibaietan, gu pasatzerakoan arraia usatzen omen dugu, eta pasako gea 5 piraguista astean ibai batetik eta arazo izango gara, baina tira. Kontua da Danubi ibaian etzegoela inor, nik pasatzen dituen egunak hori inorrekin hitzein gabe, eta bapatean agertzen zen, arrantzale bat, ibai ertzean, igual herri gertukoena, 5-10 kilometroa dago gertu, baina etzera bertatik igarota. Eta asirintzen eurekin konversazioak izaten, eurekin gelesez gutxi, nik alemanez gutxiago, baina Alemania, Austria, giroietan ebilen da. Baina jator, tolago batean bat galdetu nion, aparejotako batzuk, behintzate pita pixka bat, eta amuren bat, eta zizareren bat edo lortzeko, bazegoen ere bidean dendaren bat, ez? Horrela, jabete pasatxoan barba nuen, zerbait harrapatzeko. Eta konturatu nintzen arrantzaleai pena ematen niela, esatzen gizajo hau, bakarrik piraua batean hemen Danubi baia jeistea, baina ez gizajo, tori, no, this is for you. Eta antxe, por expaneko kaja batean, 15 edo 20 zizare, potoloak, horrelako luzeak, finagoak, baina horrelako luzeak. Eta antxe, mu batzuk, berun puska batzuk, eta bar, bueno, nik honekin orain, I+D inberko dut. Afari badaukat, fixareak. Eta nik piraguan eramaten nuen, zera bat, manos libres moduko bat, ez? Helduleku bat, mugikorra hankokatzeko, eta horren paleatzen indoala, podcast bat entzun ezaken, edo lagun batekin bideoia egin, edo irudi batzuk grabatu nahi nuena. Eta antxe jarri nuen YouTubeen bideo tutorial bat, ea nola zizarea sartu amuan, ze hori ere nik enekien. Horren nik hasi nuen zizarea isatxetik amutu behar dela, amua isatxetik sartu hartzaiola, burua mugitzen jarrai dezan, eta horrek arraia erakartzeko, eta horrelako kontuak. Bueno, joan nintzen, ibaian bera. Idea gabe. Antxe, nire manuen soka elastiko moduko bat, pixkat kazarren mosado ditzen zaion hori, padel surfen ibiltzen zareten ontzako, edo surfeko inventoaren antzeko, eta ber. Eta horri lotu nion pita, tiroia materakoan, zerbaitek malguki lana egintzezan,
Eta batean arrai batek kozka egin zuen. Atera nuen arraia. Ura nahiko errex atera nuen txikia zen eta bueno, hain komeria jakiteko ze arrai den hau. Eta lagun arrantzale bat idatzi nion. Hori erla baduk, hori erla. Hoi jateko baduk, baino, txiki xamarra eta txiki xamarra eta askatu egin nuen eta hemen alperri gari nahiz honekin ez dute zer egingo eta handiken egun pare batera edo ez pentsa egunero arrantzatzen nuenik izokin bat harrapatu nuen Danubioko izokina, kuidau niri gauetan goizeko 4 saltoka uraren kontra esnatzen ninduen izokinura harrapatu nuen komeriak uretatik ateratzeko baina moldatu nintzen zein da historia? Plastikozko poltsa batekin egin nuela sistema bat hor bera uretan zegoela plastikozko poltsan sartu buta berandu egin zitzaidan, iritsi nintzen gaueko 9:00, ilun, anafaldu nuen alnuena, enukan argirik eta denborarik gazteko izokin bati tripak garbitzen, jakin ere ez nola egiten zen, eta horrengo egunean arratsaldez iritsi nintzenean ja ez dakit zein iritara, nire arraia zegoen. Zeu saina. Bai, nazka. Beraz, eneko, zer esango dizut banik? Onda izate, 4 lagun, atxalde pasa, muxarra bat, enagoz zuek baino arrantzale hobean izenik esateko modua. Nik behin arrantzatu dut bakarrik, eta nire iritzia da, ematen duena baino askoz, zailagoa ala. Euki behar da, segulako pazientzia. Egia da, nik hemen ematetelak super arrantzale, baino ni arrantzago naiz 2 aldiz. Ados. Nik uste Guri salmenta bestelako egin diguenoa. Rutina, bai. Nik ere Kalistenia rutina bada. Nire kuadriakok bai, baino ni Udara ez. jasira mateko. Nire kuadriakok bai, baino ni ez. Denak zei balin badaude, balea noiz iritsiko Hoi da. den, pentsatzen nuen jazela eguneroko kontu bat, hau? O urtero behin bitan. Oida, beti euki behar dituzu, euki behar da esperantza aldan, ez dakit, gorenen. Ni ez nago bat. Bazpare, geore zu gero gehiago saiatzen zarelako, eta agian zoze geixo lortu daitekelako. Bai, ni jo nintzanen esperantza gora neuzkan, zen izaten bueno, ura nik hau kontrolatzet, benun ezer arrantzatu da, 4 ordu egon ginean. Gero ez da gehiago igo, geisteko bidea gero ez tazkarro gaitezu. Horan poliki igo, bai, ez da. Zer gauzak, nik orduzio pentsatu dut, igual praktikatu beharko nukeela inoiz hemen inguruan, gerora atzerrira noanean ibai batera edo bertan arrantzan jakiteko, baina ez dut egiten. Udaberri kolore berrauen artean milakate itxi ditu zure leioa zabaldu itxasoari begira. Bueno, nera taldearen kantu honekin ari gara eta Xabi Arredari bere maite dut eskatu behar diogu. Bai. Kontua da, testu inguruan jarriko izuet, guk kuadriakoak urrengo astean San Fermineta juteko asmoa daukau, eta pasa zaigu, bidaia bat edo txango bat, antolatu behar dugun egunerokotasuneko bat. Da, denak ados, data jarri, ordua jarri, autobusa hau, tal, bidaia honela egingo dugu, baina taxi, autobus, tiket hartu behar danean, WhatsAppeko taldea hil egiten da, eta mezur gehiago ez da sartzen. Hola, norbaitek ordaindu behar duenean, norbaitek autobusak bidali, denak bai, ondo, ez da bai da egoten da, nik hau hartuko nun, bai, ez dakiz zer, nikoaren zinetal, eta dago momentu bat, txuf, ez dago mezurik. Norbaitek galdetzen du, ordu betera, bueno, azkenean zer, berriro ateratzen dira arrai guztiak, eta berriro baretu egiten da WhatsAppeko taldea. Eta hoi, samardet, bastante gorrotu etela, Zaito, jarrera hori, behin proposamena eginte bazu, babintzat, zuk tira, ez ideia bota, eta gero beste kantolatzeko. Ados nago, erabat ados. Eta gero ja, diru kontuak sartzen direnean, Komeriak. gure kuadria mintzat ordaintzedunak, beti galerak, Bai, Ia beti. Xurkerin, Xurkerin, batzuk Kanariasen baino urrutigo bizia, eta orduan atzeatuta joa zortukin, eta handi bizumak berandu gaiatzeia. Wow. Gure bizumak egunean dozkagu. Ez dakit. Badako bizumik. Ja. Gure artean? Noak ordaindu zen kroketa astelenean hor bizum hori dago pendiente. Ez. Egin diozue? Ez. Ni horrek ez diogu egin. Horregatik izan dut pendiente dago. Zenai, lasai. Zer eskuzabala, no? Zein da zure maite duta, noa? Nire maite duta da, ustaia maite duz.
Da, 12 hilabetetik nire guztokona, Oh. nire urteik dira, uztaien, nire amana, nire neanak baita, eta batez ere maite ditut uztaiko planak, asko, bastante plan eukitze ditu, gaina monitore bezala joten nahi lekutara, eta hoi, azkar pasatzen ikuste, dauzkaten plan guztingatik. Taia, Da, taia. Ja. Bai. Baina ez gehiago esate aukat uztaian ingurun. Ez dakit, Uztaia maite dut. zure hilabete favoritoa. gustokona da. Plan guzti kontatzen, San Ferminan, Yes, nire urte, nire aman urtek, nire anea dator, nire anean urte dia baita eta ospatu ingoiteu. Gero baita, esan izue, baina getaria zarautzen parte hartuko etuztaien. Bai, Eta, Noiz da? meretzen uztaiek, meretzen. Piskat urdurena, nire amak aurrekon esan ziten el komentario zara, noa, nik ez dizut oso prest ikusten. Orduan, bai, nire amak hau intzutu hau ilingo ite. Hor buelta Nire amak bat. ilingo ite. Nire amak ez Ez, du ez da. zisten, ez du konfiatzen, banik iningo. Ez, Zure amak hau entzun egingo du. Ja, nire amak aurrekon esan nion. Ez. Irratitik ez da- Amaia mesedez, ezin zaio alaba bati esan, Ja, ez duzula prest ikusten, getaria zarautze egiteko, Ez, esan ziten. Baina noa, zu azken eratako zeatani. hain gogorrago, pixkat Tani. pasibo-agresibo da hori, Ez. Eta, eske ez dakit, eta gauza da, itxason, nik normalen joten naiz, igerilekoa igeritea, eta itxason igeritea oso ezberdina dara, oso. Orduan, aurtein bakarrik ukiet aukera behin juteko itxasoa. Orduan, eramak esan dit, noski, noa inu udalekutan joa, aste beten. Orduan, ez daukat ezin dut entrenatu udalekutan. Orduan, esan dit, edo gehiago jutega itxasoa, edo, ni gaina itxason igeritea bastante beldurra mateite. Orduan, gehiago da, nola baiteko, ez dakit, proba. erronka handi Bai, bada, neta eta erronka horretan beharko zenuke zure amaren babesa, Bai. zure amaren bultzada, zure amaren empatia, Nire zure amaren amazua- ulermena. Hor ikustizu, no, ondo zoaz. Gaina, gauza, nire familia guztia ja atera zan lehen urten, orduan taldeka joa, orduan atera dianak aurra ego igoazte, ni joa atzeago. Hau da, gorroka joa taldeka, orduan ni atzeago. Gorroka dijoa, Bai, barkatu, da barkatu. gaurko euskal zaindiaren zaplazteko gorenaren saria. Gorroka dijoa. Eguneko zaplaztekoa noarentzat. Wow. Bueno, ulertu jazte. Eta bigarrena beramarentzat, Mesedez, animatu noa. ez, Bai. Bidean gaur berriz abesti berri bat idaztekotan Aztuko ez dugun ura Goiure Zeizarandia, zein da zure maite duta. Bueno, hemen, barkatu, gorkak esan dut da polita iruditu zait gulen aitakin Zumaia jute ginen arrantzara. Bai, baze ondo. Horrelako urtzaro oroitzapenak eta gaztaro oroitzapenak, ederrak izaten dira. Nola zoazte, busen, nondik? Hori ez dakit gorka, duela 3 minutu galdetu dago gorkak. Horiora jontzaitezke. Guko San txen. Fermineta. Edo San Ferminetara. Joan. Gu San Ferminetako txengoaz. Gu... Ni baitako txen. Jun Eta gero, autobusa. norki idatzen du. Lo egin eta horrengo eh. eguerdi... Bai, gu gauza da direkto goazela udalekuta gero. Ba. Mozkau. Oi. Noaren ustaia ari da Noaren uztaila. upgradeak egiten 1 euro, Bai. Nahiko gorunzko joeran. Goran hasi eta gora gogukatu. Bai, esango nuke. Goiuri, zein da zure maite dut, hau gora eraman behar duzu, Gaitzak gara Leio bat bera eta oiu bat kanpora Nere maite duta da, jende kutrea. Eta bai, Xabi, barra egin gozu, baina. Lehen, oraindik saioa hasi gabe geun denean, atera dut gaia, ze nago oso harrituta, jenderen kutrismo mailarekin. Ze kontatuko izueta, hau da momentu pop culture moment, Zantzegoen inakitxoto kardasianismo politikoa egiten dugula, kardasianismo politikotik, hau da, kardasianismo zatia. Kontua da, Taylor Swift abeslaria ezkondo egingo dela. Ara, Gero jarri jazu Taylor Swift zerbait, edo zer. Taylor Swift ezkondo egingo da, Travis Kelcerekin. Taylor Swift abeslaria eta Travis... Egia esan, Zetak eta Taylor Swift kolabo bat, gaur egun ja, ez da hain gauza arraroa. Ojito, Peio, zure baimenarekin, errepidetik pasako gara Cruel Summerera. Bueno, kontua da hori Taylor Swift dela abeslaria eta bere senargaia dela futbol amerikarreko jokalaria eta oso ona gainera eta orduan kontua da dela bikote bat oso diruduna. Batek kiroletik, besteak musika mundutik eta dirua badaukate ez dakizka bat beraientzat. Eta ezkondu egingo dira. Eta antza denez, ezkonduko dira Madison Square Gardenen. Hau dela, Knicksen estadioan, saskibaloi estadioan. Eta
oso harritutan nauka gai honek, ze zu balin bazara munduko pertsona aberatxena eta iaia Taylor Swift hori da, nola ezkondu zaitezke estadio baten barruan. Iruditzen zait kutrea, iruditzen zait, badakit, jendeak esaten du, bueno, baina diru asko dauka eta orduan bihurtuko du estadioa, ez da ikusiko, gradak ez dira ikusiko, ez eserlegoak ez dira ikusiko, pantalla ez da ikusiko, saskibaloi, jup. Ustai. Bai, ustaiak. Aroa. Ez dira ikusiko, baina hala ere, ez jarri horpegi hori. Eta nintzen pentsatzen, saskibaloi kontakizunenetan, Iker Gurrutxaga mesedez zentuten ari bazera lagundu, ustaia da. Saskia. Uztaia, Ba. saskia. Baina, Juri, jup, nola zaizu burua jup? Ezkenik Bai. NBA ikusten dut. Vale. Eta orduan, hor egongo da tableroa, NBA kontrolatuta daukaten. Erderaz tablero aro, saskiratzea da, saskian sartzea, Saskia, ez? baina kanpoko burnia, uztaia izango. horri ustaia. Nik inglesez ikuste eta Zuk iruko bat jaurtitzen duzunean eta ustaia ikutu gabe, ustaia izango dela, baina ez dakit. Bueno, bosta xola. Bai. Kontua da, ez direla ikusiko, za jendeak esaten bat, dirua dauka eta hori estaliko du. Baina, bosta xola da, leku itxi bat, nik esan ez dakit, munduko diru guztiarekin, politiagoa, atzo Orion eneko egontzen lekua, ez kontzeko ez nahi dut, itxasoarekin, eta... Baleakin. Buhatzek aldeen, balea, zuek, zerua, eta orduan nauka harrituta gai honek, eta pentsatzen nuen gezurra zela. Hala, norbaitek asmatu du, zurrumurru bada, baina antza denez, zenola, asteburu honetan denezkontza, aste honetan guztian zehar, kamioiak iristen ari dira estadiora, batzuk lore kamioiak, beste batzuk alokairuzko maiak, horrelako gauzak, eta orduan, antza denez, egia da. Badago beste zurrumurru bat esaten duena, hau guztia antolatzen ari direla, atentzioa desbiatzeko, eta orduan mundu guztia egoteko egun hauetan Madison Square Gardeni begira, eta jendea egoteko han kanpoan, eta benetan ezkontza dela, beste leku batean. Bueno, kotillo honek nauka libin eta uste dut dela denboraldiko gairik azalenetakoa, tontakeria utzi, eta esango dira zer egiten duzu denbora galtzen Taylor Swiften ezkontzaren kontuekin, bueno, begira, batzuetan egin bertzaio ze garunak hartu behar du atxeden, eta ni ari naiz Taylor Swiften ezkontzaren kontura, atxeden asko hartzen. Ba, izu, posten naiz, horrek plazerra ematen balin. Baina oso bete ez da, estadio baten ez Kutre, oso kutre. Kutrea da, vale. Kutrea, eta Baina pixkat, esan txori. Niko jubileno esan diot, han, Taylor Swift ezakit New Yorkeko da, edo bere... Bai, han ingurukoa da, bai. Orduan, eske han dago mistika bat Madisonen inguruan, templo bat bezala hartzen dutela. Bai, San Mames ere templua da. Lehenengo za. Ui, ba. Hemen bestelako zauriak agertu dira agerian. Bueno, ez, baina... Kasualitatea justo, Nix NBA-ko txapeldun izan Bai, da, oraintxe, lotura dago. duela bi aste, bai, baina... Alde hortatik, nik zerbait ikusi ezaket, Baina, benetan, han ezkontzean, zuk daukazun, eskura dauzkazun baliabide guztiekin. Pixkat klaustrofobikoa gainera. Zer nolait betxatu, jatetxe batean lehioak daude. Nik Bai, ikusten ba, dut kanpora. Zorte pixkatekin, itxaso ikusiko duzu, mendia, pagadi bat, danakoa. Zorte askorekin, itxas labar baten gainean, erlaitzaren mugan izango duzu zure ezkontza, arrantzan jarriko zara, balea dator, Benito Erdorea kantatzera zure ezkontzan, gauz horiek gerta daitezke. Madison Square Gardenen ez. Ez que gaina gradak nik zanet ikuspuntu bat ulertzeagatik. Armaiak ingurun, eta bai. Nik hau ez dakite, agian esan duzu, baina ez dek kasurik egin. Agian ez... Ez dugu zoi. Ez baina... Txoine, Julenen txistea paralenon, bukatu eneko. Ez, galdetu nahi eta ber, jendeak jendea joan daiteken, adibidez, armaietan egon tak... Esaten nuen, agian, esan zen nolako eta nezelako konturatu edo. A ver, ez da peio reparaz. Peio reparazeko 40.000 sarreratxo salduko lizkizukela, baino... Aizu, peio baixoaz ez du bere harreman sentimentala saltzen, eh? Ez dakit baduen ere. No, Taylor Swift ere... Oso, Ordan. Vale, ados. Baina, Peioren alde hori. Vale. Bai, bere alde, zalantzeria, behar nintzen pentsatzen beste batzuen kontra. Baina, bai, kasu honetan, peioren alde, bere harreman sentimentala ez du lasatzen. Eta orain ez dute saldu, ez dute... Bai, ez da. Gaur aipatu dugu nola esaten den, saskia, ustaia, tableroa, eta Julenek esan du, hain justu, gaur ustaiak bat. Osondo Julen, eskerrik asko. Ganditutzat. Datorren astera arte. Ez larun batean turra kontatu behar dugu.
Ez, gauzatxo bat erantzuteko hori galdetu duela horre xerlekuetarako tiketak erozoko bera izango den. Ez, eta gainera esaten dute argudiorik nagusiena han ezkontzeko dela intimitatea eta pribazitatea. Ze ezkontzen badira, imaginatu ezkontzen direla, Orion, helikopteroak eta dronakin eta argazkik atera daitezke eta hori ez omen dutena eta orduan leku itxi bat behar dutela hori ez gertatzeko. Orduan, goratikan ere itxia da. Bai, itxia da, itxia da. Ilunbe, Hori da. baina handigoa. Baina Nueva Yorken. Berdin. Bai, da futbol estadio bat tapatuta. Entzuleo, gaur egin behar dugula kontu honekin, 10:47 minutu nere maite dut eza antxitatea sortzeak, oporretan, egingo duzun. Hor nagoni. Nun? Antxietatean. Ja. Justo no porretan. Ni jakin nahi nun egongo naizen. Eta denak sortzen dite, bai, nahi dut bestea ez. Eta, momentu, igual nahiago dut, abuztuan, etxean egon, lasai, berazteiko festetara joan. Ez duzu nahi. Orion bale arrantzatu, ez dakit. Ez duzu nahi. Hori uste duzu orain antxietatea sentitzen duzulako antolakuntzarekin, baina gero? Zuk uste duzu nahiago dudala Pukon inguruan, Txile hegoaldean, Patagonia atarian piraguan ibili? Ez. Uste duzu Danubi bai Alemaniatik itxasoraino egin nahi dudala? Hortxe. Ez baitakit gara iziritsiko naizen bueltan bigarren kafea abiatzeko goiuri. Baimena daukan nigabe azteko? Abuztuan hemen ederki ongo zara. Goiurin antxitateak hitz egin berri du, eta maite dugu hori. Goizeko 10:48 bagoaz gure gaurko lehen gonbidatu orkestera entzuleok. Pandemia giroko murrizketen erdian sortu zirenetik sustraitzen eta azten joan da Oiartzungo poesia eguna, eta aurten 6. ediziora iritsi da indar berrituta. Aurtengo edizioaren ardatza eta gaia azala izango da. Kontzeptu horren bidez, poesiaren funtsa berretsi eta egungo kulturgintzaren zein jendartearen kezkak azaleratu nahi dituzte, ez modu azalekoan baizik eta elkarlanari eta kritika sozialari bide emanez. Asmo horrekin egitarau berezia ondu dute. Uztailaren 4ean, larunbatean ospatuko da jaialdia eta honen guztiaren inguruan sakontzeko gurekin dugu gaurkoan Oiartzungo poesia eguneko antolakuntzako kide den Oier Gilan. Egunon eta ongiet, tafera, Oier? Egunon, berdin. Bueno, zer moduz doaz prestakuntza egunak, jaialdia hasi aurreko egun hauek? Ondo, horrelakoetan noi denez, aspalditik ari gara taldean honi bueltak ematen, beraz gauza gehienak bideratuak ustez, beti dago ezustetarako tarterik, baina, ja desiatzen eguna iristeko, eta gaina eguraldiaren iragarpena ona da, beraz, desiatzen. 1545 argitaletxe hitzen lioa, eta metroko kuadroka zabiltzate elkarlanean hor, udalaren eta herritarren laguntzarekin ere, zein da eragile desberdinen arteko saretze horren gakoa? Oiartzunen aspalditik ari gara hainbat jende elkarrekin konspiratzen, gauzak egiten, guretzat azken finean erantzuten dio kultura ulertzeko modu bati, ez? Eta guretzat kultura neurri handi batean komunitatea piztea da, elkarrekin lan egitea, konplizitateak lortzea eta horren baitan proiektua garatzea, eta Oiartzunen hala izan da, aspalditik eragile horiek eta beste hainbat ari gara elkarrekin hartu emanean, eta hau da emaitza horietako bat, ez? Aurkezpenean ondo esan dezun bezala, pandemia giroan sortu zan hau, elkarlan hau lehenagotik ere bazetorren, eta pandemiak ekarri zuen, formatu berri batzuekin esperimentatzea, eta batzuk hor geratu dira, beste batzuk ez duten jarraitu aurrera, baino poesiaren egunaren kontu honek aurrera jarraitu du, eta bada aukera bat gauzak antolatzeaz gain elkarrekin antolatzeko, ez? Aipatu du sarreran aurtengo gaia azala dela, zergatik aukeratu duzu kontzeptu hau poesiaren bidez, gaur egungo kulturgintzaren kezkak eta kritika soziala plazaratzeko? Urtero aukeratu izan dugu gai bat, besteak beste ekitaldi nagusitako batean, Bidegorriko errezitaldietan,
egiten dugulako urtero alako antologia bat, gai baten inguruan, eta horrela irakurtzen duten testu guztiek nolabaiteko jartzuna edukitzen dute irakurlearengan, ezta? Eta, bueno, normalean nahiko kontzeptu zabalak aukeratu izan ditugu, aurten azala izan da, ez galdetu zehazki zen momentutan sortu zen, baina bilera batean, brainstorming jarraian gauden horietako batean, aterako zen, egon ziren beste batzuk airean ere, eta azkenean horrek hartu zuen indarra, eta, bueno, zabala izanik, ematen digu aukera jolasteko, esan bezala, testuak horren bueltan aukeratzen ditugulako, baina beti saiatzen gala irakurketa kulturgintzara eramaten, eta lotzen metafora hori aldian beste zerbaitekin, ez? Aurten, bueno, saiatu gara azalekoak ez izaten, nolabait esateko, metafora erraxa erabiltzen, eta bueno, bai nahi izan dugu poesia ekitaldien inguruan Euskal Herrian badira hainbat, historikoki egon izan dira beste zenbait, eta bueno, itxura batean egiten dira gauzak, baina, bueno, nahi genion erreparatu, gu gehu antolakuntzan egiten dugun moduan saretzeari, ez? Horregatik antolatu dugu lehenbiztiko aldiz inguru bat, hau da, egitaragoan badira ekitaldi gozagarriak, gozamenezkoak, baina nahi genuen gogoetari espazioa utzi ere, horregatik inguru antolatu dugu, eta hain zuzen ere, gonbiatu ditugu Euskal Herriko Euskal Herrian literaturi jardunaldiak antolatzen dituzten hainbat kide, izan zitezkeen gehiago ere, zorionez, baina, bueno, batzuk aukeratu ditugu eta hoiekin egingo dugu alako, bueno, topaketa bat, gogoeta bat, ezagutu bakoitzaren proiektua, zerk bultzatzen dituen haien artean saretzera, zerk bultzatzen dituen gauzak antolatzea elkarrekin, nahi dugu ezagutu zeintzu diren eredu horiek eta aztertu badiren zubiak, ez? Eredu ezberdin artean. Askotan aipatu izan da kulturgintzan, ez bakarrik literaturan, bestelako ekitaldietan ere, sasisareak edo azpisareak oso garrantzitsuak direla, ez? Joan eta etorri egiten dira, baina egon badaudenean, garrantzitsuak izaten dira hor mugitzen garen ontzat, ez? Hau da, foko ezberdinak sortzen direnean, ikustea ea zubiak egon daitezkeen, ez? Bueno, horretaz gain baita, zuretzat izeneko ekimen bat egin dezu, hemen, 5 idazle eta 5 ilustratzaileren lana ekarri dezute buzoi batzuetara. Zertan datza ekimen honek, zuretzat izeneko ekimen honek? Bai, azalaren gogoeta zabal honen baitan, ikusten genuen, agian kostatzen zitzaiola kulturari batzuetan jendearen gana iristea, ea zenbateraino geratzen garen azalean gauzak antolatzen ditugunean, ea zenbateraino lortzen dugun tripetara iristea, eta ez fereka hutsa izatea, ez dagoela gaizki ere, baina, eta bueno, alako batean horrekin bueltaka etorri zitzaigun buzoien ideia, azken batean konturatu ginen, gutun azalak oso gutxitan jasotzen ditugula ja, nahiko hilda daudela buzoiak, ez dakit desagertzea dauden, baina garai batean agian ohikoagoa zen, bintzat adin bat daukagunen artean, postala jasotzea edo buzoia zabaldu eta sorpresaren bat edo beste topatzea, gaur egun hori ezinezkoa da, eta pentsatu genuen, interesgarria izan zitekela asaltatzea nolabait herriko etxe guztiak, buzoien bitartez, sorpresaz, dagoeneko ari dira iristen, eta ona gutunak, eta horretarako, okurritu zitzaigun, aurten egun bakarrean zentratu dugunez egitaragua, egunak izaten dira normalean, eta egunen kutsu hori hartzea sorpresaz astean zehar, ez? Hau da, eskatu diogu, 5 idazleri eta 5 ilustratzaileri nolabaiteko pixkat kitsch sonatzen du, baina maitasun gutun bat idaztea poesiari, edo, funtsean ikustea bereintzat zegartin den garrantzitsua kultura, edo kasu honetan poesia pixkat azken finean aitzakia bada, eta idaztea sormen testu bat horrekin, edo ilustrazio bat, eta egin duguna da, bikotekan hastu, 5 eta 5 horiek, eta etxe guztietara bidali. Orduan, ez dakit diren 5.000 buzoi daudenak oi hartzunen, horri inguruan, eta bueno, aste honetan zehar ari dira iristen, gutun azalak, zeinetan bakarrik jartzen duen zuretzat, kanpoan, ez den beste argibiderik ematen,
eta jendea ari da sorpresaz jasotzen, ez? Eta horrekin lotuta, bada Oiartzunen gazte sortzaile talde bat, Orgasmo izenekoa, eta ekin kontatu dugu, performatzeko pixkat iritsiera hori, eta egon dira, hainbat lagun herrian zehar, astean zehar, sorpresaz azaltzen, antzesten zer den sobrean iritsiera hori, kotxe batekin, bafle batzuekin, kalean zehar, sartu dira ezoiko lekuetan, agertu dira piztinara, eta nolabait, sobreen iritsiera hori antzesten, ez? Eta bueno, iruditu zaigu interesgarria zela, karrerilla hori hartzea aste osoan zehar apurtuz, nolabait jendearen egunerokotasuna, eta neurri batean ere iragarriz, larun bateko egitaragoa izango dena, ez? Bueno, zuk aipatu duzu, pasaren urtetan egunak izaten zirela, eta aurten, eguna izango dela, uztailaren laua, larun bata, baina ez da egun makala izango, ze izango da nahiko azer egin, adibidez goizeko 11etan hasiko da, Ugaldetxon, ibilbide poetiko batekin. Zehazki zer topatuko dute bertan gerturatzen direnek? Bueno, apur bat gogora ekarriz nola sortu zen, hau pandemia giroan esan dugu, garai hartan murrizketak zeuden, gauzak antolatzeko zailtasunak, elkartzeko eta bestelakoetarako muga handiak, eta okurritu zitzaigun, ederra izan zitekela, naturan bidegorriak zeharkatzen du herri osoa eta mendiraino iristen da. Orduan, ederra izan zitekela, hastea bidegorri zati bat egiten, bertan errezitaldiak egiten, eta gure ametsa zen urtero zati bat egitea, bidegorrian gora egitea, eta noizbait, Aiako Harrira iristea, eta bertan kontzertu edo festa batekin amaitzea, ez? Ideia horri jarraika urtero zati bat egiten ari gara, noizean behin apur bat desbideratzen gara bide nagusitik auzoetara iristeko, egon izan gara, Karrikan edo Ergoien bezalako auzoetan ere, eta aurten Ugaldetxon egingo dugu parada, eta, bueno, funtsian izaten da urtero gauza bera, ez? Egiten dira 3 errezitaldi, 3 gune daude, 3 soinu ekipo, 3 leku ezberdinetan, atriekin, aulkiekin, eta bar. Lehenengo gunean herritarrek aurten, azalaren inguruko poemak irakurriko dituzte, prestatu dugu alako antologia bat, euskal literatura oinarritua, eta banatu ditugu herritarren artean, egin zan deialdi bat herrian, Bolondresek bere burua aurkeztu zuten, eta orduan, bakoitzak poema bat hartuko du eta azalaren inguruko poema bat irakurriko du. Gero egoten dira 2 aktore, bideratzen dutela jende guztia, hartzailana egiten dutela, nolabait, eta bigarren gunera eramate dute, oinez juten gara bidegorretik, eta hor, bigarren gunean, herriko idazlei gonbiatzen zaie azalaren inguruko testu berri bat idazteko eta irakurtzeko, orduan herriko idazleak izango dira protagonista, eta berriz ere aktorek hartzen gaituzte, joango gara bereiekin 3. gunera, eta 3. gunean, normalean, urtean bertan liburuak plazaratu dituzten, poesia liburuak plazaratu dituzten euskal idazleak gonbidatzen ditugu, 4 bat, beren poemak, urteko poemak irakurtzera. Horren ostean, batzuetan egin izan dugu auzoak aukera ematen bazuen bazkari harrikoi bat, aurten egingo duguna da alako zizkamizka kolektibo bat, azken gunean, zelai batean, eta hori izangoa goizekoa, ez? Oso ekitaldi zentrala da, guretzat, oso parte hartzailea, oso giro ederra egoten da, orain arte, gezurra badirudi ere, edo ez, aldaketa klimatikoarekin, baina urtero eguraldi ederra izan da, aurten ere ematen du ala izango dela, eta horrek bertako inguru ederrean, oso giro polita sortzen du, ez? Arratsaldean ere izango da zer egin, adibidez 5etan izango da mahai inguru bat poesian oinarritutako kultur ekimenak. Badago sarerik hor, hainbat Euskal Herriko hainbat egitasmok baita parte hartuko dute, arratsaldeko 6:30 izango da errezitaldi poetiko musikatua, eta bertan parte hartuko dute besteak beste, Oiana Arana, Leire Bilbao, Itxaro Borda, eta Jon Garmendiak, eta hor egongo dira, giroa musikatzen, Xabi Belaunzaran, Julen Etxebeste eta Oian Gaztezi, eta ondoren dago tartetxo bat niri egia esan atentzioa ditu didana, eta nahikoa bitxikeria izan dena, dela 6:30 Letitaren Potato izeneko, edo Potatu izeneko tatuaje saio bat, eta bertan da, euskarazko poema zati bat doan tatuatzeko. Zegona, Egia esan niri nahiko ideia oso originala iruditu zait. Hau, inork inoiz egin du oso bakanka edo, baina guztia eramatea olako proposamen oso batera, eta
oso gozadarra iruditzen zait. Bai, niri ere irakurri dudanean, egia esan, ostras, ze poetikoa ere aldi berean, ez? Azalean, zuri gustatzen izun esaldi bat edo tatuatzea. Eta, bueno, eguna amaituko da Mizeren kontzertuarekin arratsaldeko 9:00. Bueno, ikusi dugu, badagoela behintzat zer egin, egun horretan Oiartzunen, horrez dago zalantzarik, eta, bueno, galdetunen izuke nola irudikatzen duzun, Oiartzungo poesiaren eguna, etorkizun hurbil edo urrun batean. Ufa, ez dakit. Oraingoz, lantaldea zabala da, giro ederra dago, eta horrek ja bultzatzen gaitu aurrera, ezta? Eta, bueno, esan dut hasieran, gure ametsa zela Bidegorrian gora egitea eta Jakuarria iristea eta hor festa bat antolatzea. Brometan hasi ginen ideia horrekin, eta baina batzutan bromak arriskutsua dira eta forma hartzen hasten dira eta errealak bilakatu daitezke berdin ametsekin eta hala izaten ari da. Orduan, irudikatzen duguna da jarraitzea, lortzen badugu jarraitzea gure arteko giro honekin, herritarren parte hartze maila honekin, eta Bidegorrian gore eginez, ez litzateke txarraia pentsatzen hastea zein izango den festa horren muina eta ze kontzertu edo zer antolatuko dugun, ez? Eta oraingoz behintzat urtero ez gara itxi gehiegi, urtero esperimentatu dugu formatuarekin, ez gara tematu beti gauza bere egiten, aurten egun bat da, iaz izan zidan 3, iaz jendearen etxeetan errastaldiak antolatu ziren, beti jarretu dugu esperimentatzen eta horrek ematen digu aurrera jarraitzeko indarra, ez? Orduan horrela imaginatu nahi nuke. Guk ere horrela imaginatuko dugu, eskerrik asko Oier Gilan, uztailaren 4an larunbat honetan ospatuko den Oiartzungo poesiaren egunaren inguruan hitz egiteagatik eta baita xehetasun guztiak emateagatik eta zorte on larunbat honetan eta baita hemendik aurrera etorriko den guzti horrekin. Eskerrik asko eta oraindik garez zaudete zeozer tatuatzeko, badago lekuren bat, beraz animatzen bazarete, abisetu. Eskerrik asko Oier Gilan, burura etorri zaite bien bitartean tatuatu zenidan zerua, iraganeko euskal musikako esaldi horietako bat, eta nordaki, akaso animatuko oten naizen ni. Aurrera egin behar dugu entzuleo goizeko 11:04 minutu ditugu, eta gure horrengo gonbidatua dagoeneko prest dugu telefonaren bestaldean. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Eta entzuleo, gure horrengo gonbidatu orkesteko, gurean da berriz ere Noa Gaztañaga, eta, egia da mendik ez zela urrundu, baina mikrotik isilik izan dugu orain arte, baina egunon berriro, Noa? Egunon. Zainetan zoramen honen. Azken urteotan etxebizitzaren arazoa behin eta berriz jarri da mahai gainean. Gazte askok zailtasunak dituzte etxea aurkitzeko, eta herri txiki askotan gainera biztanleria galtzeko arriskua ere gero eta handiagoa da. Baina aldi berean badira urteak hutsik edo erabilerarik gabe dauden baserri ugari ere, denboraren poderioz hondatzen ari direnak. Bi errealitate horiek uztartzeko asmoz jarri du martxan Zubiako udalak proiektu berri bat. Helburua da erabilerarik ez duten baserri zaharrak identifikatzea. Haien egoera aztertzea eta etorkizunean etxebizitza bihurtzeko aukerak ikertzea. Modu horretan ondarea zaintzeaz gain, etxebizitza beharrari ere erantzun nahi diote. Momentuz, lehen urratsetan dagoen proiektua da, baina dagoeneko interesa piztu du, etxebizitzaren arazoari beste ikuspegi batetik heltzen diolako. Nola sortu zen ideia? Zer pauso emango dituzte hemendik aurrera? Eta benetan izan aldaiteke beste udalerri batzuentzat ere eredugarri izango den ekimena? Horren guztiaren inguruan hitz egiteko gaur gurekin dugu Agustin Otxoa, Zubiako udaleko zinegotzia. Agustin, egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Eskerrik asko, kafeagatik. Agustin, pixkat azaldu etez sarreran Zubiako udalak duzuen proiektu berri honen helburua. Azalduzu pixka lehenik eta ben, nola sortu zen ideia hau eta zein behar ikusi zenuten halako proiektua martxan jartzeko?
Bueno, pues apur bate ondo saldu zuen sarreran, ez da, espalditik ikusten dugu, lehengo baserriak, alderri asko gatik eta arrazoi asko direla medio, ezin direla ez dela erantzuten garai batean eta oraintsu arte izan duten eginkizunetara, ez da, eta neurriz handiak dira, bertan bizitzeko, ez bizitza baino, lantoki ere bazirelako, ez da? Lantoki zaera hori galduta daukate asko eta asko, eta, eta naiz eta mantendu igual nekazaritza edo abeltzaintzaren jarduna, hortik baserritik kanpo egiten da, eta, baserriak gainberan doaz, eraikuntzaren aldetik, ez da? Hor, gure kasuan populazioa mantendu izaten dugu, baina ezin, eta zoritzarren mantentzen duguna da, etxebizitzaren oso garestea dira gurean, eta ez dago modurik hor, eta udalak ez dauka eskumen handirik edo aleginak egin arren ez du lortzen, prezio hori eskura jartzea, gazteen eskura, eta gainera kasu honetan, dimentsioak eta oso handia dira, eta oso zaila da alako eraikin handi batean familia bakar bat edo eraikitzen. Hortaz, aspalditik pentsatzen bueltaka ibili gara, eta momentu honetan, batetik erabakia hartu dugu, eta pizka bat behintzat aztapenetan dago kontua, eta nik uste dut hor erakunde ezberdinetan ere badira subentzio bideak, eta finantziatzeko, eta esploratzera goaz bide horiek, lehenengo eta behin jakinda, baserri horien egoera nola den, bai jabetzari dagokionean, bai eraikuntzari eta arkitekturari dagokionen ere. Bai, gainera, Agustin, askotan hitz egiten dugu ez, etxe bizitza berriak eraikitzaren inguruan, baina zuek kasu honetan proiektu honekin kontrako bide hartu duzue, hau da, lehendik dagoen hori aprobetxatu duzue. Hori da. Bai, zergatik erabakizue erabilerarik gabe dauden baserretan jartzea arreta? Nik uste dut hor ondareari dagokion zera alderdia potente behar du, eta nik uste dut ni behintzat ala sentitzen duten nire burua behartuta, eta nik uste dut udal moduan eta erakunde moduan behartuta gaude, gure ondarea, gure paisaia, gure guk, eskuratu edo jaso duguna behintzat hobetu eta ondorengo iusteko, ez da, eta nik uste dut hor, ez dut ikusten areago, zen dituz hor munduan bera etortzen zaite nire behintzat, eta pentsatzen duten jende askori ere, alako eraikuntza dotore bat, jausten edo ruina eginda ikusten dugunean, eta nik uste hor behartuta izan behar dugu, eta nik uste hor etxebizitzaren kontuan denetarik izan behar dugu, bai berria, bai zarra, eta nik uste zahar berritzak dauzkan abantaia handienetako bat, dira, desabantaiak ere izango ditu, baina nik uste hor, gero ondorengo azken emaitza, ezin dotoreagoa dela, ez? Bai, gainea, zer esanik ez, baserriak Euskal Herrian nolaiteko figura garrantzitsua dira, ez? Askok urteak daramatzate utxik edo ondatzen, eta batzuetan pena baten du, ez? Ikusteak nola galtzen den ondare hori. Momentu honetan, badakizu zenbat baserri egon daitezken egoera horretan, zuian? Ez, eta egia esan behar da, eta izintzu esan behar da, gurean ez da bereziki lasgarria goera, gehienak ondo daude, eta igual naiz eta erabili gutxi erabili, bizitak, astean zehar edo baten bat igaten da, eta gutxieneko mantentzelanak egiten direla. Holan jaizte oso gutxi dira, eta bat esango nuke udalerri osoan, ezakit. Baina, hala ere, egoera horretara iritsi baino lehenago, eta etxebizitzaren arazoa norainokoa den ikusita, pentsatu, guazen urratzera bide hau, eta ia zer lortzen dugun, ez da? Esan nahi, gure eremuan ez da ala katastrofiko alde horretatik, esan nahi, baserriak oroar mantentzen dira txukun, eta, egia da, asko gero eta gutxi erabiltzen direla, etxebizitza moduan ere, eta, bigarren etxebizitza moduan erabiltzen dira, asko, pero, noizean behin etortzen da jabea eta zeo gutxieneko zerak egiteko,
Baina, bueno, nik uste dut hor, bueno, eskuratu alba ditugu horietako batzuk behintzat, etxe bizitza eta, bueno, herrietara bizitza eramatea eta gazte bizitza baldin bada, pues ja umeak eta, pues beste, nik uste dut beste ekarpen handi bat izango litzatek, ezta? Bai, bueno, proiektu hau aurkeztu berri duzu eta gian jende asko pentsa dezake ez, segituan obrekin hasiko zareltera. Konta iguzuzu pixka bat, zein izango da hemendik aurrerako prozesua eta zein izango da, bueno, zein izango diren lehenengo pausuak? Bueno, guk lehentasuna daukagu jarrita, bueno, pues aztertutuko ditugun baserrietako bat, pues dakit, edozein formula dela medio, bai udalak eskuratu, bai bueno, bitarteko moduan egin eta, bueno, jabe eta erabiltzain, balizko erabiltzain arteko bitarteko lan eginda, bueno, hor, lehendabiziko urratsak eman nahi ditugu, pues pizka bat eredu bat, bueno, GVB ikasten jateko, eta, bueno, nik uste dut, eta jendeak ikus dezan, pues, alakoak ere egin daitezkela, eta animatzeko, eta zorionez, bueno, pues, edat, hasi garenetik, bintzat, bueno, gehienak, claro, dira, pues, bizi nahi duten jendearen, informazio eskariak, eta ez dakizer, eta, bueno, baina faberen bat ere animatu da, eta, bueno, ditu du, eta, bueno, posi gaude oraintzuko emaitzak, baina, bueno, nik uste dut pazientzia izan behar dugula, eta, bueno, zintzo izan da, bueno, alako gauzak luze jotzen dute, segun ze trataera, bueno, ze prozedura behar da, gero obrak berak ere, bueno, esatera nekoan, bueno, urtebeteko obra izaten dira, bueno, gainera, obretan edo sartu den edonok, badaki, zer esan edon horrek, eta, bueno, luze, osea, egia lehentasuna daukagu mugitzen azteko, baina, bueno, hau luze, honek luze joko du. Bai, gainera, bueno, prozesu honetan, baserrien jabeekin ere harremanetan jarri behar duzue, eta gero, bueno, udaletxeakin, nolako erantzuna jasotze espero duzue jabeen aldetik? Bueno, momentuz egin ditugun, bueno, guk izan ditu diagnostikatu, olako, bueno, hautagai izan daitezken batzuk, eta, bueno, dei batzuk egin ditugu, eta, bueno, harrera nahiko ongi, nahiko ona, eta, bueno, behintzat prest, zera, lehenengo azterketa hori egiteko, eta, bueno, ia horretatik zateatzen da. Eta gainera, noski baserri guztiak ez dira egoera berean egongo. Aztertuko dituzuen eraikin guztiek izango dute etxe bizitza bihurtzeko aukera, ala kasu bakoitza banan-bana aztertuko duzue? Claro, askotarikoa dira, ez? Etxe baserri ez dira orain ikusten ditugu, nola urbanizazio monotipiko hiek, ezak baserriak bakoitzak bere erakoa da, bakoitzak bere bueno, bere zerak potentzialak izango ditu, eta hori da pizkat azterketaren helburuetako bat, ezta? Ikusi zen bateko potentziala izango lituzke zera, pues etxe bizitzak 3, 4, ez dakit gehiago egin daitezken zeraren batean, baina, bueno, ikusi hori, eta, bueno, bide horretatik hori da pizkat azterketaren helburuetako bat. Eta baserriak aukeratzeko garaian adibidez, zein izango dira, zein irizpide erabiliko dituzue baserriak aukeratzeko? Hombre, pues nik uste dut horre denetari batetik alde materialetik edo nahi bada, pues hori egoerak ere asko markatuko du, egin beharreko aldaketak eta obrak lasterrago edo azkarrago itean izateko, eta bestetik, pues, jabeek izango dituzketen zera prestutasuna, pues hori edo transmititzeko edo parte hartzeko zedean, edo, bueno, bi horiek izango liateke giltzarri. Bai, gainera, bueno, zuek proiektuan ongi azaltzen duzu ez, helburua ez dela soilik baserriak berritzea, baizik eta noski herria bizirik mantentzea ere. Proiektu honek gaztei herrian geratzen laguntzea espero duzu zuek? Bai, hori da esperantzatako bat, ez dagoaz bereziki enfokatuta gazte jendearen gana, baina bai, helmuga, jasotzaile lehentasunezkoak izango lirateke. Gazteak eta herrietara bizitza eramatea, eta populazioaren adinarez jaistea, eta bizitza ekartzea herri txikietara. Bai, eta gainera, ondo ateratza da proiektua, espero dugu, beste herri batzuentzat ere eredugarri izan daiteke. Beste udalerri batzuek interesa agertu aldute, edo uste duzu entzeko ekimenak zabaldu daitezkela beste herrietan?
seguro egongo direla orrun baite igual gu baino aitzinago doazen batzuk, baina zenut, inguruetatik ere, pues egon da, eta dago olako ekimen bat, espero dezagun ondo ateratzea, eta aldinik eta gehienek kopiatzea. Ja... Eta gure esperientzatik irakaste aldi izango dugun ere prespe transmititzeko, jakina. Dagoneko azken elkarrizketeken amaitzeko, azken galdera moduan, urte batzuk barru, atzera begiratu eta zer gustatuko litzaizuek ez zuei proiektu honetaz esatea? Hau da, zein izango litzateke arrakastaren neurria nolabait zuentzat? Pues 10 bat baserri, 40 bat familia bertan bizi direla, ikusita. Ikustea hori izango litzateke izugarrizko emaitza. Guztin, hori betetzea espero dugu. Mila esker gure gana etortzeagatik, gure gana ekartzeagatik proiektu hau. Eta, aurrera ematea espero dugu proiektua, eta beste bat arte, Agustin. Zui eskerrak zabaltzeagatik. Bai. Horrengo arte. Agur. Eskerrik asko Agustin Otsoa Zuiako udal zinegotziarekin aritu gara entzuleok, Zuiako proiektu hau baserrien eraberritze eta, etxe bizitza arazo gatazka honi soluzio emateko bidean, gauzatzen ari diren proiektu hau. Gehiago zagutzen eta guk aurrera egiteko segituan, Naia Alkorte izango dugu gurekin, jolasean, eta bixi xamar, esango genuke gaizto xamar etorri dela Naia Alkorta. Keep calm and bigarren kafea. Entzuleok, jarraian datorrena bigarren kafearen historian, esan da, nolabait gordeko dugun mugarri horietako bat izango da. Naia Alkorta elez garaik beldurtu gaitu guztiok azken aste hauetan, esanez mai jolas bat ekarri bartzuela bigarren kafeko denboraldia, agurtu aurretik. Eta hemen, zin da izuet, Noa, Eneko, Xabi, Goiuri eta biok, gaudela pixkat, beldurtuta. Bai ala ez? Bai. Ez, pixkat ez. Asko. Xabi dago egazkin batetik parapentean parakaiaz batekin bota barko balutu bezala. Bai, preparau. Noari bintzat abestia guztu duzaio. Lasi zaude? Bai. Aloroko. Naia Alkorta elez garai, egunon. Egunon. Begira ze sortu dezun. Tentsioa. Ondo dago, hori? Zuk ez dagoaz dutzik? Nik ez. Bero nator. Mai jolas bat, eta mai jolas horren, ez da egite, olako lege moduko batzuk, dadoak, txartel batzuk, Naia Alkorta, zuk aurkeztu beharko diguzu jolasa. Bigarren roibosa deitzen da, kafea gustatzen etzaigun egon omenez. Goiuriri gustatzen. Barkatu, nik hemen ez dut revelatu behar kafe zalean naizelako, baizik eta Goiurik eta zuk 2026ko ekaina bukatu den honetan. Ez dituze hartu, 10 roibos turte guztian zehar. Bai, gehiago ere, bai. Goiurik ez. 0. Goiurik 0. 0. Vale. Ez dut, denboraldia zizenetik? 1984ko urtarriaren 10etik, jaio nintzen eguna horixe izan zen eta ez dut roibosik hartu. Naia Alkortak bigarren kafean ez du roibos bakar bat hartu. Bakarra. Bat? Bai. Bueno, venga, ontzat emango dugu. Beraz, bigarren roibosa. Jolasa prestatu dut eta hemen tentsioa agerikoa da, baina, mai jolasetan ibili baldin bazarete, eta ez baldin bazarete ibili sentitzen dut, haurtzarorik ez duzu euki. Tablero bat dago, bastante kutrea, esan ezake umeekin egin dudala eta horregatik dagoela gaizki, baina ez, nik egin dut. Eskulan mota hauek, ez dira nire fuerterik onena. Kasilla batzuk korrituta bezala daude, hemen ez dugu inor epaituko horregatik. Arauak, oso erresa da, dado batzuk eukiko ditugu, bakoitza kolore bat,
fitxa batzuk, eta laukitxo bakoitzak kolore bat dauka, badaude kasilla berezi batzuk, eneko erne dago, ze gertatzen den, piano bat dago, kafe bat... Eneko gia trampa egin nahi du. Mikro bat... Ez dakitza begitu zait, zenbakik ez dela ordenen. Ez daudeta? Apa! Jolastera etorri gera eta eneko ja ari da tramparen bila. Bueno, zubi batzuk daude, zubiak norantza bikoak dira, hau da, segun non erortzen zaren aurrera doatzera egingo duzu, pianoan erori ezkero txanda batez ezingo duzu jokatu, mikroan erori ezkero bi txanda pasabarko dituzu besteen jokaldiak espikerra bazina bezala kontatuz, eta aurrezko kasillan erori ezkero aukeratu beharko duzu galdera nork erantzungo duen zure partez, eta ongi edo gaizki erantzuten duen, aldeko edo kontrakoa biontzat. Kategoria desberdinetako galderak eta proposamenak daude, eta erantzun oker bakoitzean arropa edo osagarri bat kendu beharko duzue, eta ezin duzue orain gauza gehiago soinean jazten hasi. Hemen guanteak eta denetik jantzi ditu jendeak, beraz pres gaude. Jokotik atera nahi baldin badu norbaitek Jumanji esan dezake, baina beste guztiok erabakiko dugu atera daiteken edo ez. Hemen ez da demokraziarik existitzen, sentitzen dut Xabi. Xabia esatera joan. Eta ez gara politikauki zuzenak izan behar, onenak irabazi dezala edo trampa gehien egiten dituenak. Beraz, hasiko da maiko gaztena, baina adin sentituaren arabera, eta zuek hirurak sentitzen dut, baina lenguan esan genuen bezala gazte-gazteak ez arete barrutik. Beraz, Goiuri edo Inigo. Ez, ni senyora bat naiz. Adin sentituagatik baldin bada, uste dut hemen gaztena nini izela. Sentitu behintzat, zu sentitzen zara denetan gazteen. Nik baita behi izan baion. Bueno. Beraz, az da dia Inigo. Fitxak bilat banatuko ezkizu etitxen. Vale, ala ere, entzulea berriro kokatzeko, enekok azalduko die entzulei, zein diren 3 lege oinarrezkoak. Bentsa bertan galdin ere. Ara. Trampak egin daitezkera. Trampak egin daitezke. Vale. Bat. Bigarrena Goiuri? Nik entzunet... Bueno, jarretu. Doratuak diala, zuk erabakizu zein jolastukoan, ez da? Hori da nork erantzungo duen, bai. Ondo gaizkitegon besteak zuri kondizionatzei zu. Mikrofonoa ere badago, eta mikrofonoan erortzen balin bazara, txanda pasa moduko bat da, zuk ezin dezu erantzun. Eta pianoan ere? Ez Goiuri hori ez da zuretzat. Kolorek nahi ta daude. Trampa dago hemen. Trampa dago. Dena pentsatuta dago. Dena dago pentsatuta. Ez dakit nik auzitegi gorenera joko dut. Ez, horra ez, mesedez. Esateko hemen... Ez dela baldintza berdintasuna bermatu, Hemen gogorari dira jotzen, auzitegi gorena eta holako kontuak, Bueno, pres bali mazat. Hau ordu niretzat bai? Zurea morea da. Nerea morea da. Xabi, lasai, hartu arnasa, mesedez. Ados. Enekok bidauzka. Zergatik? Bueno, hasi... Kurioso da, dado baten zenbaki batzuk margotuta daude. Bai, baliteke. Bueno. Bueno, adostu dugu Inigo hasiko dela. Bera delako sentimentuz gazteena. Ez, sentimentuz ez. Sentimentuz eta vibraz eta harimaz eta dena. Jende oso xarra. Zuek? Venga. Arrazoi. Atobe. Venga, hasi. Venga, ba. Irratian gaude, kubetillari ematen badiozu politago gelditzen da. Zoragarri, eta orain Inigoari da astintzen. Dadoa bota du. Bederatzi. Ze kolore zen? Ni gorria naiz. Gorriak, bederatzi aurrera egin behar ditu. Dadoko koloreak, zerbait esan nahi du? Osa, lau gorri zotea ez da kentzea, ez? Ez. Vale. Erresa tokatu zaizu. Zer da indarkeria ekonomikoa, jarri 3 adibide eta 10 segundu bakarri dauzkazu. Indarkeria ekonomikoa da, zure lan baldintzak eta genero arrakalak sortu dizun abantaila ekonomiko horren bitartez, haustura baten ostean, diru gaitasun hori baliatzea zure bikoteari violentzia egin edo kaltea sortzeko. Eta ez ditu 3 adibide jarri. Ez dituzu 3 adibide eskatu. Ez 3 adibide 10 segundutan ezin dira, man. Sentitzen dut. Esan dugu hemen ez dagoela, ez dela demokratikoa, mai joko hau. Nik 10 segundutan pentsatzen da, ez? Claro. Bai. Ba, lehenengo aztelako utziko diogu. Bai, nik ontzat. Bastante erantzun hona eman dut, baina, claro, 3 adibide 10 segundutan ez geziak abitzen. Jolastera etorre gara. Venga, nik bozkatzen dut ontzat emango nuke nik. Hori da arauetako bat, besteok erabakiko dugu erantzunak egokiak diren edo ez. Bai, nik uste ondo erantzun duela. Ordunik, esaten duen pertsonak ez dauka botererik. Ni bot, ni boto. Hori da.
Dakana da dado batzuk taia. Eta hori Batzuk edo bat. Dadoa eta presio asko. Venga, ados zaudete, Inigoren erantzuna gontzat emango dugu? Venga, bai. Bai. Xabik ez du arnasik hartzen. Urduri dago. Eta orain zer gertatzen da, guk ontzat eman dugu Inigoren erantzuna. Urrengoa ze aldetaraka? Ezkerrera, eskuinera? Beti ezkerrera. Beti ezkerrera. Orduntzu. Orduan noa. Beti ezkerrera, baina dislexikoekin beste kontu batzu dira. Beste ezkerrea. Beste geno errakala bat dago hemen. Bost. Eta ze kolorekoa. Ez dago bost, beraz. Pasatxan da. Ala. Bale, bainekoren txanda orduan, astindu. Aiene. Bez ordu nahi zizai postokatu? Zazpi. Zeko bere? Urdina. Zazpi. Ez horia. Horia urdinera barkatu. Dislexikoak, daltonikoak. Ez dut zenuen kasilla. Egia ala gezurra. Erasotzailearen profila gizon ez ezagunarena da, normalean? Baina nahi hauzet kolore gaizki hartu zura, ez da? Horia da. Jolin barkatu. Bai, Ja egin du. Ja egin du. Txen barkatu, errepikatu. Bai, mesedez. Demora. Erasotzailearen profila gizon ez ezagunarena da normalean? Bai edo ez? Ez. Vale. Urrengoa. Urrengoa. Erantzuna zuzena da. Erantzuna, bai, urrengoa, ez da zer gertatu. Bueno, esan barko dugu, erantzuna zuzena da. Erantzuna zuzena da. Zuzena da. Normalean, erasotzaileak biktimaren inguru gertuko edo ezain gertuko, baino ezagunak izaten dira. Hori da. Oso, no? Xabiren txanda. Ondo digan, guk lan hau behar dugu? Osaketa lan hau edo ez? Nahi eguna, bale. Nik uste dut entzulak merezi duela, ez? Bat kokatzea. Kalitatzezko programa. Hori da. Xortzi. Zortzi badago. Eta urdina da Xabi eta zortzi kontzkoa. Izarra horia. Hori alen horik eipatu dan kolore. Barkatu. Egia ala gezurra, bortxaketa izateko erresistentziarik egon behar da? Ez. Besteok, zer diozue? Ez da beharrezkoa. Ez da beharrezkoa. Resistentzia egotea, kontsideratzeko, erasoa bortxaketa izan den ala ez den izan. Bortxaketa gehienak erresistentziari gabekoak izaten dira. Alaxe da. Oso ondo, Xabi, ez dago hain zaila, ez? Oso ondo, Xabi. Jazta, Xabi, jazta. Goiuri. Nik bota behar dut. Bakarrantzun, euneko. Lau badago. Bai, gorria. Ni naiz morea. Galdera gorria. Sardina bakalau. Osa, bostate behar da men. Ikusten danez. Hau emaiozu goiuriri eta ez dugu irakurriko altu. Ezin du inork ikusi. Nik ikusi dezaket? Zuk bai. Nik bai. Eta hurrengoaren txanda. Zuk aukeratu ezkerre eskubi. Zein den parekoa. Vale. Inork ez du galdetu zergatik dauzkaten batzuk bi dado eta besteak. Xabi galdetu du, baino... Hori da. Noak eta goiurik dado bakarra daukate, bizitzan privilegioak gizonek dauzkazuelako. Eta dado batzuek, gizonen dado batzuek, zenbakitxo batzuk borratuta dauzkate. Hori zergatik. Osa, txuriz daudenak suspone borratuta diala. Batek dauzka, beste baino privilegio gehiago. Ara, ze ona, bizitzan bezala. Osa, hau tipesa da. Egia da. Bai, markak ez dira irratik. Kontuz, Hori da. Barkatu. Inigo zure txanda? Ala badiozu? Nik uste realeko dado azala. Noski orduan, beti goiuritan jartzeago jungo gara. Edo, ez? Ez du zertan? Egia, eskenila. Zortzi. Ez egin tramparik, Zortzi? Ez, ez dakit da, Zortzi? 15. Ea ba, zer erantzuten duen. Errezeta azkarra. Patata tortilla errezeta azaldu behar duzu 15 segunduan. Patatan moztu eta txikitu pieza berdinetan, jarri zu pelean olioz gainezka, tipula potxatu, eta arrautza guztiak jarri bol batean, irabiatuta, eta ondoren utzi 15 minutu, patata eta tipula ja suestitu hori, arrautzetan 15 segunduz, eta gero 30 segunduna, zartaria fuerte, flup, buelta eta buelta. Ni revision. Bai, gatzik ez, eta horrela ez dauka. Lehenengo saldia zesan duzu? Patatak. Esaldia. Ez da git. Patatak zuritu berdin. Zuritu esan du? Zuritu eta moztu, tamaina berdin. Gatzi gabe. Ze nire patatak ja badia gazia. Baina alderantziz. Nik ez nuke ontzat emango. Nik ez nuke ontzat emango. Alderantziz, beti tipula lehenengo. Orduan, ez. Eta galdera patata tortilla baldin mazan, tipula gabe. Hori ere... Nik ez nuke ontzat emango. Urrezko leopardoak begira dauzkagu.
Momentu zoragarria, zerbait kentzeko. Ba, guanteak enduko ditut. Entzulari esateko Iñigok ez dugu ontzat eman Iñigoren erantzuna, eta orduan, galtzailearen zigorra da, bueno, kasu honetan Iñigok eskularru bat kendu egin du. Normalan ez du eskularruekin lanik egiten, Barkatu. Ordenagailuan bai? Atzo, 10 ordu eskularroi jarrita. Ez dakizu ze kiratz daukaten ere behatzeko orain. Ordenagailu aurrean? Atzutan ere, bai, arriskoko egoeretan baldin bada, bai. Eta bulego honetan, ordenagailu aurrean, arrisku handian egon zaitezke. Osalani deitu urrengoa. Vale. Noa, zure txanda. Noak bota du, eta irukoa. Jartza guenik. Beraz, bere mogituko du bere fitxa. Egizu indarkeria matxisteetako nazioarteko laguntza eskaera keinua. Juri trampai gabe, txibata. Nik geldinago. Inorkoa daki? Noak ez daki? Hau. Zein? Nik egin dut berak ikusteko moduan. Ze kontua da, disimulatu izan behar duela, erasotzaileak ez ikusteko. Baina hau irratia da, eta orduan entzulari azaldu behar diogu. Bai, Behatz potoloa barrua sartu eta lau eskuak. Kaso egin behatz potoloa. Lau atzak, bai. Atz potoloa esku barrura eta lauak gainetik. Bai. Eta normalean egiten da, laguntza eskatuko diozunaren atentzioa begirada zero deitu, eta orduan atzekaldetik edo erakutsi, zure arriskoa sortzen duen erasotzaile horrek ez ikusteko. Bai. Noak betaurrekoak kendu ditu kamisetatik. Ez du arrisko askorik. Barkatuta hori ontzat eman behar dugu? Bai, noski. Betaurrekoak kamisetatik? Bai, ontzat eman behar dugu. Zergatik uste duzu boltxoak eta gainean dauzak? Bai, baina betaurrekoak... Esan du, erantzita genukan edo zer gauza. Nik ontzat ematen dut. Erantzita ez jantzita. Nik ontzat ematen dut noaren hau. Oso ondo. Eneko zure txanda da? Bai, imaginatzen dut, bai. Bai. Oso ondo. ASMR. Bost. Bai, lau eta bat, bost. Zazpigei bost, eneko? Amabi. Pianoa, txanda bat jokatu gabe. Ara eneko... Eta arropa bat kanpora. Hori ere bai? Claro. Hombre, estela... Ni eroriko naiz, ronda guztetan. Arropa, hori ez da arropa. Ez du arropa izan behar. Arropa izan behar du. Edo osagarria. Ez du arropa izan behar, osagarria. Bueno. Barkatu? Txankleta bat kendu du. Ze pufo mota dau. Ez, ondo iruditzen zait. Ya está, arropa kendu dut. Oso ondo. Ya está. Xabi, zure txanda. Lau. Bai. Lau eta Xabi da urdina. 8 gehi lau, Xabi. Amabi. Berdina. Ara, eta orduan pianoa, eta orduan berriro osagarri bat. Barkatu, aurikularrak biak. Ez? Aurikular bat? L eta R? Ez, baina dena kable berera doa. Konektore batean bukatzen du. Trampa egiten saiatzen ondo dago, baina batzuetan ez da lortzen. Hori da, trampa egitea legezkoa da. Baiteko. Trampa ingoet ba? Oso ondo, Xabi. Goiuri. Nere txanda. 6. Eta lau gehi 6, Goiuri. 10. Matematiketan ondo, Ez, baina... Eskerrakoi 6 gehi lau kontrolatuta daukat. Joe, Goiuri. Pasai zue. Beste bat. Eta honek aurrekoa balio gabetzen du? Biak. Bale, entzulari kontatzeko, batzuetan tokatzen zaizkizu fitxa batzuk direla erronka moduko bat, eta orduan ez da galdera da, erronka nik egin behar dudana. Eta orduan, Iñigoren txanda berriro? Eta erronka noiz egin behar du. Hau da, manipulatuta. Iñigoren txanda. Entzularen txat batez ere, Xabik ez du hainbeste besarkatu bere motxila, sekula. Inor, agian inor. Ez esan hori. Olako besarka luze bat inorri etzien emango inoiz. Bai. A ver, ni normala, A ver, Ramar minutu dijoa baita motxilai besarkatuta, Ulertu dezake eta 10 minutu. Xabi xamurra da, Goxoa. Barcelonako metroa ematen. Ematen ditu besarkadak. Aurre. 3 eta 2 bost atera zait. Eta, bost, gehi bost? Hogei. Hogei ez dago. Hogei ez dago. Ke putada. Eta orduan zer gertatzen da? Ona, hogei ez dago, ez naizelako oso trebea eskulanetan. Baina orduan zer egingo dugu, bai ez? Ez horia. Beak erabakigu. Nik ez dut ulertu. Egia ez dakigu. Zenbaki batzuk. Hemen, ikustez bale mazue daude, bi hemen ez daukatela zenbakia orduan beak. Ez daukate zenbakirik tinta guztia korritu zena, gero garbitzerakoan. Ba, orduan hori dago gehiados. Zenbakiak desagertu. Ba, bota Iñigori galdera. Bueno.
Ojo, Goiuriri horiak tokatzen zaizkionean dia oparitxoak. Bai. Eta niri galdera zaiak. Goiuriri gorriak tokatzen zaizkio. Bost ez da erantzuten. Goiuriri beti gorriak, ados. Bi aldiz bota hau, bietan paperitoa. Flipatzen nahi ze kontrol. Egia. Hau da pixkat atzo emititu genuen Orwell 1980, pixkat distopikoa da nahiaren kontrol sozial hau, Atzo emititu genuen, eta zeinigok ez daki matematika, ez daki segunetan bizi den, ez daki ze ordutan bizi garen. izango. Bai, egia da. Ondo izate. Egia, la gezurra, salaketa gehienak faltsuak dira. Oso erresa dikoa. Gezurra. Egia. Salaketa gehienak faltsuak dira. Jode, bai, hala da. Hori gezurra da. Ez. Salaketa gehienak faltsuak dira. Oda zure erronka. Nere erronka da. Oso ondo Goiuri, zure erronka baino. Erronka bat. Euskal Autonomia Erkidegoan 0,02 euneko 0,02 izan ziren salaketa faltsuak 2025an oker ez banaiz. Zuet, ez zarete konturatu baino nik 10 minutu damakizkit inigo esaten duen guztia. Kontra esate kontua da. Kontua doituta nagola. Normalean. Beti egiten du. Normalean egiten dut eta orduan etzen hain agerikoa, baina ari nintzen, inigok zerbait esaten zuen bakoitzan, kontrakoa esaten. Ados. Bada, inigo aukeratu duta ez noa, ez? Ni aspali konturatu naiz. Ez zein aukeratzen zenukan. Ez, bere parekoa, baina ni ez da ez. Parekoa, eta, inigo aukeratu dut. Baina jarraituko dut edo ez? Ez, orain ja, bestea bakarri gelditzen zaizu. Bestea, bale. Oso ondo, noa, zure txanda. Nik ondo erantzun dut, eta listo, bai. Enekoren txanda da. Ez. Bai. Gainen nintzen da pasakat. Enekoren txanda da. Goiuri beste erronka betetzen ari da. Saltatu noa edo zein da plana, ez dakit zein da erronka. Jarraitu zuek. No, zure txanda da. Ni edo Eneko. Zu. Venga. Nik eneko esango nuke, baina, bueno. Korta. Noaren aurpegiak dena esaten. Betu ez dago. 3. Azkar esan duzu ez? Ez dago, ez que noa galitu da hor ataskatuta lehenengo kasietan. Eta ez bali moko ez zerbait. Ez. Salto. Horrengoa. Baina nun zaude? Hasieran. Eskakan, pazientziakin. Eta orain ez da enekoren txanda? Bai, baina eneko dago zigortuta eta Xabi ere bai. Pianoan daudelako. Baina noiz arte daude. Bai, ez da, txanda bat. Ni piano. Orain Goiuri. Orduan ni naiz. Bai. Botako dut, eta 6 berriro. Bueno. Etan... 6 tramparen. 10 gai 6? 6. Horia. Eskerrak errexia tokatu zaiten hau ere. Bueno, ez dakigu. 10 gai 6, ez 10 gai 6 errexia. Ez que okerrena nina hola iten hola, baina zenbakik ez dia ez da ordenen. Genero indarkeria da gizon batek emakume bati egiten dion eraso oro. Egia ala gezurra? Gezurra. Besteok, zer diozue? Errepikatu? Genero indarkeria da gizon batek emakume bati egiten dion eraso oro. Gezurra esan hongo. Gezurra da. Zergatik, Goiuri? Genero indarkeria egoteko egon behar dolako lotura afektibo-sexuala edo emozionala edo izan behar da zure bikotea, zure senarra edo horrelako nola baiteko lotura egon behar du genero indarkeria izateko. Izan daiteke beste indarkeria mota bat, baina genero indarkeria izateko egon behar da, existitu behar da lotura hori. Ados, besteok? Nik orain azalpen entzun da bai, baina galdera erantzuteko zailtasunek. Kaletik ezagutzen ez duzu norbaitek joko balizu, elitzateke